garaiak aldatu egin dira. Galdegaia aditza bera denean. Kaixo, zer moduz? Ondo ari zara? Gaurko saioan ekintzak nabarmenduko ditugu. Badakizu nire gustuko musika taldeak joko duela laster herrian? Ni kontzertura joteko sarrerari gabe gelditu naiz. Agurtu egin dira. Ezin dut sinetsi. Orain ikusiko duzun bideo pasartean Aitorrek musika jaialdi batera joan nahi du. Astebete musika jaialdi batean? Lo egin gabe gaizki jan alkola. Ama, ez naiz ume bat. Baina oraindik gaztea zara. Zuek 18 urterekin parranda egiten zenuten seguru. Bai, baina garaiak aldatu egin dira. Ekintzak nabarmenduko ditugu gaur. Hau da, galdegaia landuko dugu. Hitzen ordena garrantzitsua da, esaldi batean. Aditzaren aurrean jartzen da nabarmendu nahi dugun elementua. Eta horri esaten zaio galdegaia. Adibidez, non dago Aitor? Galderari zera erantzungo diogu. Aitor, sukaldean dago. Informazio garrantzitsua aditzaren aurrean jartzen da beti. Hau da, kasu honetan sukaldean da garrantzitsua. Zehazki, hori galdetu digutelako, non dagoen. Baina orden aldatzen badugu, galdera ere aldatu egiten da. Hau da, sukaldean Aitor dago esaldiak galdera honi erantzuten dio. Nor dago sukaldean? Sukaldean Aitor dago. Baina zer gertatzen da galdegaia aditza bera denean? Nabarmendu edo azpimarratu nahi dugun elementua aditza bera denean, egin aditza eransten dugu. Adibide bat aztertuko dugu. Kontzertura joan egingo naiz. Garrantzitsua ekintza bera da. Kontzertura joan egingo naizela. Hori azpimarratzen da, joatea. Baina kontzertura joango naiz, esaten bada, galdegaia kontzertura da. Kasu horretan hori da informazio nagusia. Hau da, nora joango naizen, ez joango naizen ala ez. Egin aditza, aditz nagusia eta laguntzailearen artean doa, eta aspektu marka berak hartzen du. Ikus adibideak. Umea lehen erori eginda parkean, baina ez du minik hartu. Umea erori egiten da askotan. Ez du oreka handirik. Zein da nora joango naiz galderaren erantzun zuzena? Kontzertura joango naiz, ala kontzertura joan egingo naiz. Kontzertura joango naiz. Mendian galdu egiten naiz beti esaldiak zein galderari erantzuten dio. Non galtzen zara beti, ala zer gertatzen zaizu beti mendian. Zer gertatzen zaizu beti mendian. Zer gertatzen zaio umeari? Umea erori egiten da, ala umea erortzen da. Umea erori egiten da. Galdegaia esaldiaren osagai bat denean, aditza ez denean, gogoratu. Informazio garrantzitsua aditzaren aurrean jartzen da beti. Galdegaia aditza bera denean. Ondo segi eta laizter arte.